Arratsalde guztioi, agur bero bat Jan Andreo Cagliaritik, Italiako giroa, gaur hirugarren etapan da, Sassari Cagliari, 221 kilometro, eta jadanik etapa azken 30 kilometrotan sarturik dugu. Etapa luzea, lasaia, neurri handi batean, iesaldi pare bat edo izan dira, garrantzirik izan ez dutenak hauek, eta une honetan. Giroko pelotoia oso osorik dugu, esan bezala, azken 30 kilometrotan sartuta. Beraz, gaur, Zerdeña irla honetan burutzen ari den azken etapa honetan, benetako polatistek, sprinterrek izango dute etapa erabakitzeko aukera. Orain arte, ez baita bolata nagusirik, sprint haundirik ikusterik izan, baina gaurko etapa honetan momentuz horixe aurrera genezake. Sprinterrek izango dutela azken hitza Cagliariko azken metro hauetan. Goizeko 10 eta 4 abiatu da hirugarren etapa. Hirugarren etapa honetan, maila rosa, Franco Piotxolik du. Atzoko goizeko sektorearen ondoren jantzi, eta arratsaldean errojaren kontra bikain eutsi ondoren, Deltongo taldeko gizona da, sailkapen nagusiko liderra. 78 kilometroan izan dugu aurreneko iesaldi ahalegina. Stefano Giuliani izan da aldegiten saiatu dena, metro pasuren aldeak lortu ere egindu, baina ez du honen iesaldiak asko iraun. 80 kilometroan, Giulianiri beste talde bat elkarte zaio, Duran, Roscioli, Dominicarno, Ismarizia Ziotazu eta Magnano, eta berehala amaitu da guzti hauek osatu den iesaldi hori. 115 kilometroan, gaurko intergiroan jokuan zeuden bonifikazio segunduak honela banatu dituzte. Mario Cipollini izan da aurrena, bigarren Giuseppe Citerio eta hirugarren Giovanni Spiranza. Hor duzue, liderra bonifikazio segunduei esker sailkapen nagusiko lehen tokian den Franco Piotxoli. Gogoratu, aurreneko etapan hirugarren izan zela, eta atzo aurreneko sektorean bigarren. Hain ere, oietzi esker da Deltongoko gizona sailkapen nagusian lehen tokian. Gainerantzean, segundu horiek izan espalitu, Marino Lejareta izango baitzen Maglia Arrosaren jabe. Esan bezala, gaurko intergiroan, Cipollini, Citerio eta Spiranzarentzat izan dira bonifikazio segunduak, 6, 4 eta 2, honek ez du inolako aldaketarik momentuz eragiten sailkapenean. Gero helmugarako 58 kilometro falta zirela Ticros Lasal, Roscioli eta Nico Emonsen ahalegin bat izan dugu, ez du asko iraun. 8 kilometro izan duten diferentziarik handiena 25 segundutakoa izan da, berara harrapatu dituzte hauek ere, eta hor ditugu denak Cagliariko helmugara bidean sprint nagusi hori prestatzeko ahaleginetan nik uste laster izango ditugula, batez ere sprinterrak dituzten taldeak. Jesus Aranbarri, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Espero bezala gaurko etapa luzea, oztoporik tartean ez duena, eta amaieran sprinterrek erantzun beharreko izango da. Bai, gaur arte sprinterrak ez dute aukerarik izan, eta gaur ematen du nahiko lasai hartu dutu dela, eta etapa, sprinterrentzat izango dela. Atzo, bi etapa korritu ondoren, gaurkoan momentuz, atzerapen txiki batekin datoz, nahiko lasai, eta, gaur ikusuko dugu, apetuzet, giro honetako aurreneko sprinta. Pelotoi aurrekalde horretan, Ruben Gorospe dugu, orain Seur taldeko beste gizon batekin batera, sailkapen nagusian gogoratu, atzoko etaparen ondoren, Franco Piotxoli aurrena,
Gianni Buño da bigarren 5 segundotara, hirugarren Claudio Chiappucci 11 eta laugarren Marino Lejarreta 12 segundotara. Greg Lemon 8garren da, 20 segundotara, 15garren da Fede Txabe 27, eta nik uste dut aipagarria dela Jesus, Marino Lejarretaren momentun, behin baino gehiagotan aipatu dugu, badirudi erorketaren bat izan dela atzekaldean, baina esan bezala Marino Lejarretaren momentuna behin baino gehiagotan aipatu dugu, eta momentu on horretaz kezkaturik dabiltzala, jadanik zenbait alde, atzo bertan gauean, Marco Giovanettirekin, Álvaro Pinorekin eta beste zenbait kiderekin hitz egin genuen, eta italiarrak garbi eta argi izan zuen beraien taldean, Gatorade Xatodas taldean, Marino Lejarreta dela gehien kezkatzen dituena. Bai, badirudi, Marinori bildur handia dituztela diela. Badirudi arazoen bat dugula gure gonbidatuaren mikrofonoan. Jarrai dezagun bien bitartean, pelotoia oso osorik, Kailariko helmugarako 25 kilometro falta dira, erorketa txiki horrek eten bat eragin du, baina atzekaldean gelditu diren gizon horiek ere, hor dira berriz ere pelotoi nagusi horretara bilduz, eta badirudi geripen arazoak konponduta ditugula, jamezala Jesus, Marino Lejarretaren momentu horretaz, taldeak hasi dira kezkatzen eta batez ere favorito nagusiaren taldea, Gianni Buñoren taldea. Bai, Marino beti bilitzen da bueltantan oso ondo, eta, bueno, Buñok bere kontrarioan artean eukikuzun Marino buruan ez, baina azora arte baitzun pentsatzez olainko ondo zegoenikan, beraz, atzoko kontraloja ikusita nola egin zuen, benetan, nahiko eskaturik egotiko motiboa badutela. Atzoko errojaren kontrako proba horretan, Logan Finonen zigorra ere aipagarria da, hau da bere zuzendariaren kotxeari txatxita joan zen tarteren batean, eta 20 segundotako zigorra ezarri diote Frantziarrari orain sailkapen nagusian, 50 segundotara dago Logan Finon 29garren tokian, eta zigor hori bere moralarentzat kolpe dezentea izan daiteke. Bai, aurroneko egunetatik segundoiek disputatzen aidan gizon bati segundoiek entzea, moraletikan nahiko gaizkitore bestezkio. Eta ipagarria baita ere, atzoko kontuekin jarraituz, Matthew Hermansi gastatu zizaiona, azkenean ezkenuen baiestatu, ez baigenekien arautegiak, giro honetako arautegiak zertzioen, baina ondoren argi eta garbi utzi ziguten Matthew Hermansek ezin izango zuela gaur irtera puntuan izan, eta horrela izan da. Matthew Hermansek atzoko deskuiduaren ondoren agur esan beharra izan zion atzo bertan Italiako giroari. Ez dakit horrelako askorekin Lotus Festina etxeak erlojo asko salduko dituen. Deskuido handia izan zuen Matthew. Bai, Lotus ez zuen aukerarik handina giro honetan bera egin zituen esperantzak Mateoekin. Beste esperantza Painin da, baina Painin buelta honetan giro honetan ez duzte ondo abilanikan, etorri da erdi obligatuta, problema batzuk egin dabil. Beraz, orain Mateo etxea junda, Lotus entzat, zekaso Da Silva eusko du orain indikan hor, baina Da Silva ere momentu honean ez dago. Baditu bai oraindik ere Lotus Festina hor bere bazak, Kolnago etxeko Luigi Boteonek aldegin du, nahiko lan izango du ordea, haizea aurrez aurre baitute txirrindulariek indartezentzez nik uste gainera, helmuga guztiz laua da, baina haizearen indarrak eragozpen handiak
edo aizaren indarra eragozte handia izan daiteke, gizonik azkarnak diren hauentzat. Hemen duzue, hoietako bat, Zenon Jaskula eta garbirago Deltongo taldea, jadanik aurrean jarrita ze helbururekin hasiren lanean. Mario Cipollini, peloto jonek duen gizonik azkarnetako baten pasa jokatuko dute gaur Deltongokoek, baina esan bezala haizearen indarrak zereginik edo zeresanik izan dezake etapa amaieran. Bai, etapa guztian ere haizeak kontan eduki dute, eta helmugan ere, bueno, guztiz kontran dago haizea. Gaurko etapa, Zerdeña Irla honen iparraldetik igualderantza, aurreneko bi egunetan mendebaldetik ekialdera egin dugu eta gaurko etapa honek iparraldetik hegoalderaino ekarri gaitu. Itxas bazterreraino, jailanin da helmuga, etapak 231 kilometro, bat ere eragozpenik ez duena, eta esprinterrentzat momentu egokia izan daitekena. Hor González Arrieta ikusi dugu, Euskaldunen lana ipatuz esan behar ditzegu, egunero podiumean, oraindik ere, Alberto Leaniz Barrutia dugula, Elorriotarra, mendiko sailkapenean aurrena da, eta horretaz gainera, Intergiroetako sailkapenean ere, berea da lehen postua. Bi maila ditu, naiz eta berak azurra bakarrik jantzi. Berdea ere, berea da. Eta nik uste egun batzutan behintzat, bere soinen izango dela Leaniz Barrutiak, aurreneko eguneko iesaldi harren ondoren lortutako maila horiek. Deltongoko gizonak aurrekaldean Gatoradekoak ere lehen zuenekin konektatu aurretik aurrekaldean ikusi ditugu eta hor ikusi ditzakezue pixkanaka ezkerraldetik horiek ere toki egin nahi dute. Gatorade taldean Giovanni Firanza da esprinterrik onena eta ikusiko dugu giro honetako aurrenekoak ze eskaintzen digun nolako esprina ikusteko aukera ematen digun. Iaz aurreneko esprinetan Stefano Alokio nagusitu zen. Gaur ere gizon hori pelotoian da, baina ez dakit beste batzuk ezote duten gaur posibilitate gehiago izango jailariko helmuga honetan. Guztion artean da erabilzkigun izenak Mario Cipollini, Giovanni Firanza, Stefano Alokio, Atuyaparo, nik uste, Jesus, normalean behintzat, sprint normala izaten bada, horietakoren batek irabazi behar duela, orain gertaliteke, aurreneko egunean bezala, sprint arraro xamarrantan, sprinterrikonen agatzean gelditu arren, sprint celebratan Felip Casado bezalako gizon batek irabaztea. Bai, bueno, grupo aretan ez dagoen sprinter handi hauetatik bate, eta horretik gaurko honetan zu izan ditun horiek izango dira aurrean. 20 kilometro falta dira etapa amaitzeko, 20 kilometro hirugarren etapa hau erabakitzeko, sailkapen nagusiko lehen tokitan, normalean aldaketarik eraiko ez duen etapa, baldin eta pentsat, sailkapen nagusiko aurreneko toki egiten diren gizonek etapa disputatu eta bonifikazio segunduak bere garatzen ezpaitute behintzat, ez du inolako aldaketarik eragingo gaurko etapak sailkapen nagusian. Franco Chioccioli, Maillot Arrosaren jabea, ordo aurrekaldean jarrita, ez da lehen aldia, Mailla Arrosori jazten duena, urtengo giro honen aurretik ere, bizpairu aldiz jantzia baitzen, eta horietako batean gogoan dut, 88an, nola Gabiako etapartan galdu zuen Chiociolik
maila arrosa hori dena den, gizon garrantzitsua, gizon indartsua da. Profesionala denetik, urtero korritu du giroa, eta urtero egin du ohorezko postu izan ezpada ere postu aipagarria. Gatorade eta Deltongo dira, pelotoi burua kontrolatzen ari direnak. Pelotoia luzatzen ari da, eten batera izan da atzekaldean. Badirudi haizea tartek aldamenetik dutela, baina Italian, naiz eta haizeak aldamenetik jo, ez da bueltan bezala, edo bueltan gertatzen den bezala abaniko arriskurik. Ez, hemen Italiarrik ez dute haizea gustatzen, hemen haizea jotzen duen normalen Espainin dana puzka ditzen den bezala hemen alrebez baite, dana pila-pilan jartzen die, aurren tiratzen bi edo irukipu batea, eta haizea hola iten da haizeen kontra. Espainin alderantz eta Espainin haize puntua da saltzen darin dana apurtzen da, dana abanikoa. Haizea indarrean ari da jotzen. Eta honek mina handia egin dezake. Atzean gelditu diren gizonak ere ari dira berriro ere pelotoi nagusira inguratzen. Eta hor ditugu denak pila-pilan. Kotxearen babesa aprobetxatu ere bai, Gatorade eta Ital Bonifikako bi txirrindulari, hauek atzean gelditu direnak dira. Beste bat ere bai hor. Amazazpi kilometro inguru, falta omen dira etapa amaitzeko. Pelotoia dena pilatu da. Eta pelotoi buru horretan Deltongo eta Gatorade dira denborarik gehienean, hor duze Mario Cipollini bera. Eta hemen ikusten ari garena Ruben Gorospe. Banestok ere aurran egon nahi du. Banestok nik uste, Jesus, ez dakit Armand de las Tubas edo izan daiteke hemen gizonik azkarrenetako bat. Bai, berez behin gizonik azkarrena de las Tubas da, besterik ez dute, baina, bueno, de las Tubasek ez da ineri iruditzen, amengo sprinter handio ekin zer eginik izango dunikan. Eta Banesto aipatu dugunez, nik uste, Italiako Giro honetan egon behar zuen eta ez dagoen gizon bat aipatu behar dugula, Jokin Mujikaz. Jokin Mujika nire iritzian Girora ekarri beharreko gizon bat da, kontutan izanik, Jokinek korritu dituen itzulirik haundienetan, onduen erantzun duena Italiako Giroa izan da. Bai hori da, Banestoan pentsatzen problema izango zela, gizon dana buelta bat korritu beharra ikusten dute ez, Giroa buelta bat zurra, eta tamen aukera emateko behar bada horretikan Jokini etxean togatza gelditu zaio, baina nire usteat problema ez da, hori, nire ustetan Jokinek buelta korritu partez, Giroa korritu bertu, buelta ez korritu eta gero Giroa korritu. Orain arte berakala demonstratu du, Giroa berantzako aproposa dela. Ez da inolako dudari, Jokinek hemen egon behar zuen, baina nonbait arduradunek beste eritzi bat dute, eta dudari gabe, hoien eritziak agintzen du. Berarek, noski nahioko zula korritza, pentsatzen nik Giroa eta ez Espainiko itzulia. Nik uste dut gainera, ez dakit, baina berak espero ere izango zuela Giroan parte hartzea. Espainiako bueltan
Zerrezgo etapartan kontrolez kanpo sartu zen, baina nik uste dut Jokinek esperantza bat zuela girora etortzeko. Bai, Jokin beti demostratu dut giroan oso ondo biltzen dela, eta taldean ere, gizon importantenetakoa da. Beraz, nire hortan badoz nago zurekin. Nire hortan Jokinek ezakit zein utzi beharko luke noin Etxebarrik talde honetatik kanpoan, ez? Baina nire ustetan Jokinek aukera bat giro honetan merezi zuen. Ordoa, giro hau osatzen ari den pelotoia. Momentuz izan dira erretiratuak, aurreneko etapak Januskun utzi zuen kanpoan erorketa baten ondoren. Eta atzo Matthew Hermans berandu ailegatu zen Errojaren kontrako proba horretako irtera puntura, eta gero kontrolez kanpo gelditu zenez, Holandarra ere etxera joana da. Hor, Gian Ibun ikusi dugu. Mateokin izakit, zerbait estrainoa gertatu zen atzo. Berak deklaratu zuen, berak kulparekan ez zuela izan, eta, periodista galdetuta zer gertatu izan, berak ez zuen etxaren kontra ez zuela etxarra izan nahi, eta ez zuen esplikatzek ematen zer gertatu izan, beraz, guk ere ez dakigu, zergatian aliatu izan, irterera 10 minutu berandu. Dakiguna da, Matthew Hermansek arazoren bat duela, lotu Festina taldean. Bai, behar bada, ez dakigu, baina, zerbait holakoa gertatu liteke. Arazoren bat, nolalako arazoren bat izan du, berak behintzat hitz ez du nahi, eta nolalako arazo bat egon da hor. Hitz egin zuena Miguel Moreno bere zuzendari izan zen, eta, behar bada normal izango da, baina zuzendaria guztiz azarre zegoen Holandarrak egindakoarekin. 15 kilometro, falta dira etapa amaitzeko. Txirrindulariak atzean gelditu diren txirrindulariak dituzu horiek, behar bada bakarren batek edo, pintzatu egingo zuen, eta bere taldekideak ondoan jarrita, hor daramate berriz ere, aurrean ikusten ari garen pelotoi horretara. Esan bezala, gaur utziko du giroak Zerdeña, 3 egun hemen egin ondoren, 30 urte pasadira, giroa berriz ere azken aldiz ona etorri izenetik, 1971 urtean izan zen azken aldia, aurten etorri eta bertan 3 etapa izan dira, eta ez izango du giroak jarraipena penintsulan. Pelotoia bere osotasunean, egia esan ez da erreza izango orain pelotoia utzi eta alde egitea. Pelotoi buru horretan interes asko eta interes sendoak baitira. Bai, hemen gaurko etapanetan peloteak berak ere badaki behar da esprinan erabaki dola gaurko etapa ez, eta inok intentatoru ez du egiten salto egiten, intentatu ere ateneko kilometro hautan eikiarri azkar joten da eta. Oso azkar joaten da eta oso azkar joatea komeniko da. Esprinterak dituzen taldeek behintzat, hori zeute helburua, eta horretan txari dira alegintzen. Orain arte ez dugu esprint nagusirik ikusi, ez dakigu zein nola dagoen, eta gaur izango da lehen testa, bakoitzaren indarrak nola dauden agertzeko aukera paregabea. Amarren bat kilometro inguru falta dira Kallariko helmugarako, 3. etapa amaitzeko.
Eta denak batera. Gogoratu, iesaldi pare bat izan direla. Aurrenekoan Giuliani, Duran, Roccioli, Dominik Arno, Diaz de Otazu eta Mannano sartu diren iesaldia. Ez du asko iraun honek. Eta bigarrenak Intergiroaren ondoren sortu denak oraindik ere iraupen gutxiago izan du. Hor, Nikros Lasal, Roccioli eta Emmons izan dira. Oraintxe, 10 kilometro falta zaizkio peloto joni. 15. Hemen 10 esan dute, eta hor ikustezak egunez, 15 falta direla dio. Kontu, pelotoia esan bezala ustea zaila izango da. Pelotoitik alde egitea ezinezkoa nola baita esateko. Eta garbi dago gaur sprinterren eguna dugula. Karrerakoak ere, hasi dira aurreneko tokietan agertzen. Atujaparov da karrerako sprinterra, Del Tongokoa Cipollini eta Gaitoretekoa Giovanni Fidanza. Cipollini eta Atujaparovek biek aurten Gent Webelgen klasikan neurtu zituzten indarrak, sovietarrak irabazi zuen, hain zuzen ere, aurten 4 garaipen ditu momentuz honek. Atujaparovek Sizialako astean aurreneko etapa irabazi zuen, gero Murtziako bueltan bigarrena eta 4. etapako bigarren sektorea, eta Gent Webelgen esan bezala, hor Cipollini izan zen bigarren. Alere italiarrak, sovietarrak baino garaipen gehiago ditu momentuz, aurtengo denboraldi honetan, 7 guztira Besidezko izarrean 2, Siziliako astean beste 2, Etnako giroa, Lapaneko 3 egunak eta Eskauteko sari nagusia. Zamezela, bioiekin batera, Gatorade taldeko Giovanni Fidanza da kontutan hartzeko modukoa, eta beste bat, aipatu ez duguna, Adriano Bassi, hau ere, esperientzia handiko sprinterra, eta iaz bertan 2 garaipen lortu zituena giroan. Bai, hori da, gaur esan ditekenak, sprintatu, Espainian aurrak izango den egitzenak, hoize dira, Cipollini, Atujaparov, Alokio, Fidanza eta zuk atzenean esan duzun Bassi. Entonces, bost hauen artean, hortxe ibiliko da gaurko lehen puestoa. Franco Bonak pintxatu du, ikus ezagun. Hor Stefano Giuliani ere azaldu zaigu. Joli taldeko gizonak berehala utzi dio bere bizikleta lagunari, Franco Bonari, eta hor daramate hau berriz ere pelotoi barrura. Aitzea indarrean gure paper guztiak hemen dantzan dabiltza. Aurrez aurre gainera, helmuga puntu honetan sartzen direnean, aurrez aurre askituko ditu aitzeak txirrindulariak. Baten bat azken aldima da, Espainia urrututikan, kortatuko da aizuan ekipetatze, hemen rekta oso luzea da, metak helmugako hau, beraz, Espainia nahiko mota izateko aukera izango da. Espainia ere mua luzea eta zabala guztiz laua. Eragozpen bakarra izea, eta momentuz indarrez jotzen ari dena gainera. Ikustezak ezenez, pelotoi buru horretan, Del Tongo eta Gatorade, tarteka karrerakoak ere bai, panestrokoak ere ikusi ditugu, baina nagusiki gehienean Italiako 2 talde horiek dira aurrekaldean jarrita pelotoiak ze martxe eraman behar duen markatzen ari direnak.
Euskaldunak sailkapen nagusian, lehen aipatu dizkizugu Marino Lejarretaren momentuzko laugarren postu hori, Fede Etxabe 15garren, eta hirugarren euskalduna Alberto Leaniz Barrutia da. Maila berdea eta maila zurra daramatzan Elorriotarra. 26garren dago Julian Gorospe, 34 segundotara. 9 kilometro falta dira helmugarako, beraz aurrez azaldu diguten 15 hori etzen. Iñaki Gastonda 5garren euskalduna sailkapenean, 30garren tokian 39 segundotara. 53garren dago Ramon González Arrieta, minutu eta 12 da. Juan Tomas dago ondoren 54garren minutu eta 13 Luis Mariz Díaz Jota Ziruro 39garren dugu, 3 minutu eta 20 segundotara. Ruben Gorospe 82garren, 3 minutu eta 28 segundotara. Xavier Aldanondo 112garren, 5 minutu eta 3 segundotara, eta 158garren Aitor Garmendia 13 minutu eta 4 segundotara. Denak pelotoi barrenean dira. 178 lagun ditugu pelotoi horretan, esan bezala Janus Kun eta Matthew Hermans dira erretiratu diren bakarrak, edo bat erretiratu eta bestea erretirarazi duten txirrindularia. Azken kilometroak aspaldi honetan Del Tongo eta Gatorade biak ari dira lanak gogor egiten, eta Jesus bietan batek galdu egin beharko du. Pena izango da, inbeste lan egin ondoren galtzea, baina hor bi taldeak ari dira lanean, pelotoi buru horretan, eta garbitago irabazi batek bakarrik egin dezakeela. Bai, hori da, aurreneko estrina hau matetu oain ikusten eganez, bai zipolinik eta fidanzan artean, bien artean diskotuko dela, baina hemen Italin, beti ohitura hori dago. Ez du responsabilidea, ez du talde batek bakarrik hartzen, baizik behar bada bi edo 3 taldeke hor tiratzen aurrean jantzen dira. Horregatik atzen kilometro hauetan inok saltorik ez egitea. Badaki salto egiten maldi eman du, pixka bat ongo dela aurrea, baina atzeneko 40 kilometrotan sartzen maldi baina pelotaia oso azkar joten da. Hiru talde aurrean jarri eta oso azkar. Bestela orain ikusta besterik ez du nolako azkarri faltzen. 7 kilometro falta dira etapa bukatzeko, izan dugu zenbait momentuz Alberto Leaniz Barrutia, zerua bezain maillot urdina. Eta esan bezala Gatorade eta Del Tongo. Aurrean denek helburu berbera dutelarik. Abia da hundia da. Jadanik Kailari Iris sarreran dira txerrindulariak. Tamaglia Arrosa, Franco Kiocho Libera ere aurrekaldean da. Gogoan izan, aurreneko egunean esprinean sartu egintzela, eta atzogoitan ere esprinean sartu egintzela, beraz. Ez ginateke bat ere harrituko, Franco Kiocho Libera ere bonifikazio segundu hoien bila joatea, nahiz eta normalagoa izango den Maio Txipolini ustea etapa garaipena behar bezala diskutatzen. Bai, behar bada indetako du, hor sartzea, baina gaur nahiko zailak dula bonifikazio hori hartzea. Esprintar handien hartzean aukera dirik ez du gaur. Eta Luke Fikerbukeik ere hor darama aurrerantza Roberto Panin. Bost kilometro, orain hemen megafoniak aizeratzen ari direnez, 5 kilometro falta dira etapa bukatzeko. Eta momentuz bada gizon bat Bruno Leali izan daiteke. Bai, Bruno Leali da. Alde egiten, ahal egin dudena, baina gainan du Del Tongoko gizon bat.
Eta ezen ezkoa da horrela jutea. Izango da, alegin gehiagoren bat ere. Esprinterako esperantza hundirik ez duenen batek, nik uste intentatuko duela bentsat. Orain azken kilometro hauetan, peloto jatzen utzi eta bakarrik alde egitea. Baneskoak ere, erne. Da bintzat pelotoi buru horretan, edo datoz, pelotoi buru horretan. Orain karrera taldea ere bai. 4 kilometro, falto zaio pelotoiari, Kailariko helmuga harrapatzeko. 178 gizonak, denak elkarrekin. Eta hor duzue, 12 metrotako altuerara dago helmuga. Itxasoa bertan dugu. Eta Kailari ere bertan dute txirrendulariek. Laster jakingo da aurtengo esprinterri gonenak, indarrez eta nola dauden. Iaz, aipatu dugu, aurreneko esprintetan Stefano Alokio izan zen gizonik indartsuena, gero Zipolini eta Pazpinen arteko borroka izan zen gehienean, biak bina garaipenez gelditu ziren eta aurtengoa ikusteko dago. Berriz ere erasoaldi berriak ikustezagun, zein Claudio Chiappucci. Claudio Chiappucci, bai. Berak atakatu du, Greg LeMond ere aurrekaldean ikusi dugu. Atzo goizeko sektorian ere, antzeko zerbait egintzen Claudio Chiappucci. Atakatu, baina helmugarako 2 kilometro falta zirenean. Barkatu, helmugarako 2 kilometro falta zirela atakatu zuen eta azken kilometroan sartu ondoren harrapatu zuten. Bai, Greg LeMond bera ere ordoa, bai, aurrekaldean. Nik uste orain, Jesus, hor aurrekaldean doazenen artean behintzat urduritasuna dezente izango dela, batez ere hor toki hartzeko aleginean. Jendea urduri joango dela, bai Deltongokoak, bai Gatorade, bai karrera denak. Bai, hiru talde hirura digusta tiratzen, hemen Italin ohituta daude, beti hola korritzen ez. Bai, nerviosismoa noski. Baina hemen Italiko karreran kontutan hartu dezu, karrera asko eta asko gehintzunak holanxo jokatzen dela esprinean ez, eta esperientzia handia dute danak. Eta behar ere bai, hainbeste lan egin ondoren, ez dago deskuidatzerik, bukalondoak ere hor txasten dira mugimentuan, dena egin beharko guztia egin beharra dago, baina kontua da aurreneko toki hori mantendu egin behar dela nola edo ala, taldeko esprinterra, puntuan, tokirik egokienean, usteko azken metroetan. Hori da, esaten dute ziklista, Espainiko esprinterrak eta Nargutzea Moredak zatezigun, Italiko esprina han Espainiko eta Frantziko eta oso desberdina izaten dela. Hemen kolokatzea bakarrikan asko dela, eta gero kolokatu eta aparte esprintatzea, hortikan asko dagoela. Karrerako gizonak dira orain aurrekaldean ikus daitezkenak, dena den Aiostiako batzu ere ari agertzen, Deltongo etengabe aurreko postu horietatik kendu gabe, eta TVM. Talde bakutza, hemen Italien dana dute sprinter bat ez da Espaini bezala, dana dute sprinter bat eta bakutzak bere gizona aurrera matzea intentatuko dute. Laster jakingo dugu. Zeinek disputatuko duten etapa, zein izango diren azken metrotan. Garaipenerako borroka horretan indarrak neurtuko dituztenak, momentuz 178 gizon horiek elkarrekin doaz, eta esprinterrek une batetik bestere izango dute beraien momentua. Gogoan hartu beharreko izenak, Mario Cipollini, Altu Japarov, Stefano Alokio, Adriano Pazzi, Giovanni Fidanza.
Eta horiekin batera beti egin behar zeo tarte bat, erorketa bat izan da hor, erorketa garrantzitsua izan daiteke gainera. Aurrean izan da gainera. Esan bezala, aipatutako gizon horiekin batera, tarte bat ustekabeari utzi behar zaio. Erorketa nik uste trenbidearen inguruan izan da eta behar bada hor bakarren bat gurpila katiaturik edo gelitu gozen. Bihurgune bat zaun eta bihurgunean trenbide bat zaun antzen izango zen bai erorketa. Hor denak elkarren gainean, ez du inor bere posturik galdu nahi, aurreko muturre horretan joan nahi dutetenek, une batetik bestera sartuko dira txirrindulariak azken kilometroan. Eta presta gaitezen gu ere, esprina behar bezala ikusteko. Momentuz, karrerako gizon bada aurrean. Eta une batetik bestera sartuko dira azken kilometro horretan. Italiako Giro honetako 3. etapa, esprinak erabakiko du. Sassari Cagliari, 221 kilometro egin ondoren, denak batera datoz. Azken kilometro barruan, jadanik helmuako kamarak begi biztan dituzte txirrindulariak eta ikus ezagun. Aurreneko Giro honetako sprint nagusionek ze eskaintzen duen. Cipollini hor duzue. Aurrean jarrita, Atu Japarov, Cipollini, momentu Cipollini da aurreneko tokian. Ikusagon Cipollini, erorketa bat. Erorketa ikusgarria izan da jaun Andreok, Mario Cipolliniren garaipena eta ikus ezagun erorketa honetan zentzu diren. Bazi izan daiteke bata, Ariostiakoa neri behintzat hori egitu zait, Transremix taldeko gizon hau. Ia zentzu ditugun erori direnak. Garaipena Mario Cipollini rentzat, bigarren postua Atu Japarov entzat izan da, eta helmugak gurutatu ondoren, erorketa ikusgarri bat, nik uste aurrena Adriano Baffi erori dela, eta ondoren atzetik zetozen guztiak. Ordu ze Adriano Baffi. Hau entzat, zutik da, eta hor lurrean oraindik ere CUM etxeko gizon hau. Mario Cipollini garaipena hor duzue. Denboraldiko 8. garaipena du. Ia 2 etapa irabazi zituen. 2. postua Atu Japarov entzat izan da. Eta nik uste 3. Adriano Baffi bera sartu dela. Gero helmugan erori den gizona. Ia berriz ere esprina ikusteko aukerarik izaten dugun. Eta CUM taldekoa Johan Capiot izan daiteke. Hor lurrean izan da ikusi duguna. CUM taldeak duen gizonik azkarrenetako bat bera da. Eta esan bezala bere izan daiteke. Erorketa horretan kolperik handiena edo jaso duena. Dena den hau ere zutik da, hor dute berriz ere esprina. Mario Cipollini aurrean jarrita. Bai, hirugarren posturako borroka horretan Adriano Baffi eta ez dakigu zein izango zen 4. Hirugarren postu horretarako borrokan Baffirekin batera zein izango zen, baina horretzek eragindu erorketa hemen duze berriz ere. Mario Cipollini izan da. Erraz izango nuke gainera, Jesus. Nik uste ondo irabazi duela. Baffi da, bai. Baffi hori da eta Capiot bere atzetik sartu dena eta Colnagoko gizon bat. Colnago edo Zeta. Zetako gizon bat. Raia bertan erori dira 3.
Hor dituzte bien bitartean, podiumean, Mario Cipollini, hirugarren etapa irabazituen gizona, eta Franco Chioccioli sailkapen nagusiko liderra. Momentuz, sailkapen nagusiak ez pinurako aldaketarik. Bonifikazio segundo hoiek, Cipollini, Atuyaparo, eta Pafi edota, oraindik ere identifikatu ez dugun, laugarren gizon horrentzat izango baitira. Berriz ere esprina, Pafi oraindik izkutuan dugu, ondoren egingo du bere ezkerraldera, hor zeroa, besteak eskubialdera, biek upolondoa sartu eta Pafi lurrera, eta beratxetik zetorren, Johan Capiot ondoren gainera. Esprina polita, baina Jesus aipatu bezala, Cipolinik erresamar. Bai, erresarrez urrutitikan, bera bakar egitori da, ez du atzetikan zautain eta nik ustez oso errez irazi dela. Podiumean, etapa irabazlea, Maila Rosaren jabea, eta Laster Alberto Leanin Zorritia bera ere, hor izango dira podiumean, dagozkion, bi mailotorik hoiek hasteko. Eta San Andreok bukatu da giroak Zerdeñara egin duen bizitaldia. Aurrez esan bezala, 30 urtez da hau. Zapaldu gabe egon ondoren, aurtengo giroak 74. edizio honek, 3 etapa izan ditu hemen, eta orain giroak jarraipena penintzulan izango du, hau ordea ostegunean izango da. Gaur, bidaia eguna dugu, txerrindulariek abioiz egingo dute bidaia, Sorrentora, eta gainerako guztiok, denok, 15 urtako itxasontzin bidaia dugu zai. Horrela, biharko eguna, atxeden eguna izango da, eta ezki korretuko da, 4. etapa. Beraz, ikusentzulehoi, besarkadea bero bat, Zerdeñatik, Cagliari iritik, eta ezki berriz ere elkarrekin izan arte, guztioi. Arratsaldeon. Giroko pelotoia oso osorik dugu, esan bezala, azken 30 kilometrotan sartuta. Beraz, gaur, Zerdeña irla honetan burutzen ari den azken etapa honetan, benetako polatistek, sprinterrek izango dute etapa erabakitzeko aukera. Orain arte, ez baita bolata nagusirik, sprint haundirik ikusterik izan, baina gaurko etapa honetan momentuz horixe aurrera genezake. Sprinterrek izango dutela azken hitza Cagliariko azken metro hauetan. Goizeko 10 eta 4 abiatu da 3. etapa. 3. etapa honetan, Maila Rosa, Franco Chioccioli du. Atzoko eta bi, honek ez du inolako aldaketarik momentuz eragiten sailkapenean. Gero helmugarako 48 kilometro falta zirela Ticros Lasal, Roccioli eta Nico Emonsen ahalegin bat izan dugu, ez du asko iraun, 8 kilometro izan duten diferentziarik handiena, 25 segundutakoa izan da, berara harrapatu dituzte hauek ere, eta hor ditugu denak Cagliariko helmugara bidean, sprint nagusi hori prestatzeko ahaleginetan nik uste laster izango ditugula, batez ere sprinterrak dituzten taldeak. Jesus Aranbarri, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Espero bezala gaurko etapa luzea, oztoporik tartean ez duena, eta amaieran sprinterrek erantzun beharreko izango da. Bonifikazio segunduak honela banatu dituzte. Mario Cipollini izan da aurrena, 2. Giuseppe Citerio eta 3. Giovanni Firanza. Hor duzue, liderra, bonifikazio segunduei esker, sailkapen nagusiko lehen tokian den Franco Chioccioli. Gogoratu, aurreneko etapan
hirugarren izan zela eta atzo aurrengo sektorean bigarren. Hain zuzen ere, Oietxi esker da Deltongoko gizona sailkapen nagusian lehen tokian. Gainerantzean, segundu horiek izan espalitu, Marino Lejareta izango baitzen Maeglia Arrozaren jabe. Esan bezala, gaurko intergiroan, Zipolini, Ziterio eta Fidatzarentzat izan dira bonifikazio segunduak, 6-4. Arratsalde guztioi, agur bero bat Jan Andreo Cagliaritik, Italiako giroa, gaur hirugarren etapan da, Sassari Cagliari, 221 kilometro, eta jadanik etapa azken 30 kilometrotan sarturik dugu. Etapa luzea, lasaia, neurri handi batean, iesaldi pare bat edo izan dira, garrantzirik izan ez dutenak hauek, eta une honetan. Goizeko sektorearen ondoren jantzi, eta arratsaldean errojaren kontra bikain eutxi ondoren, Deltongo taldeko gizona da, sailkapen nagusiko liderra. 78 kilometroan izan dugu aurreneko iesaldi ahalegina. Stefano Giuliani izan da aldegiten saiatu dena, metro pasuren aldeak lortu ere egindu, baina ez du honen iesaldiak asko iraun. 80 kilometroan, Giulianiri beste taldetxo bat elkarte zaio, Duran, Roscioli, Dominicarno, Ismariziaz Jotazu eta Magnano, eta berehala amaitu da guzti hauek osatu den iesaldi hori. 115 kilometroan, gaurko intergiroan jokuan zeuden